Edozein balorazio egin aurretik, adierazi nahi dugu egokia iruditzen zaigula gure hezkuntza sistemari buruzko erabakiak Madrilen eta Parisen ezartzea. Hau da, Espainiak planteatutako markotik kanpo egotea hezkuntza sailburuaren plana. Gure hezkuntza sistemari buruzko erabakiak hemen hartu behar direlako, gure ustez. Askotan aldarrikatu dugu ebaluazio sistema propio bat behar dugula. Izan dadila hau lehenengo entzegua. Garai berezionek eman digun inertzia, baliagarria izan dadila, guztion artean, hezkuntza eragile guztion artean, elkarlanean, ebaluazio sistema propioa eraikitzeko. Egokia iruditzen zaigu, erkidegoan inork ez errepikatzea etxealdiaren ondorioz. Eta erabaki hori ikastetxe bakoitzaren irakasle taldearen eskuetan egotea. Ikasle bakoitzaren inguruan jasotako ebaluazioa eta duen egoera kontutan izan da erabaki hartzea. Egokia ikusten dugu alaber, ikastetxe batek erabakiko balu, ikasle batek errepikitu egin behar duela, ikuskaritzak erabaki hori aztertzea. Garrantzitsua da, hezkuntza refortzuak, norbanako planak eta kurrikulum egokitzapenak aurreikusita egotea planean. Edozein arrazoengatik hezkuntza prozesuan jarraipen normala egiterik izan ez duten ikasleentzat. Hezkuntza komunitate osoa inplikatu beharko dugu aurrera eraman ahal izateko planteamendu hau eta gainera medioak beharko dira. Ekitateari begira, arreta berezia emon behar zaie egoera ahulenean dauden familien ikaslei. Positiboa iruditzen zaigu alaber ikastetxeei ebaluazio propioa egiteko aukera emotea. Aukera hau baliatuz, uste dugu ebaluazio hezigarri bat egiteko eszenatoki egoki baten aurrean daudela ikastetxeak. Ikasteketa prozesuan oinarritutako ebaluazioa. Bizitzen ari garen egoerari egokituta. Ikasle bakoitzaren inguruan eginikoa. Beti ere, kontutan izan da ikasle asko egoera berezian daudela. Arlo guztietan, emozionala, teknologikoa, ekonomikoa, familiarra. Oraindik ez dakigu ikasleak noiz itzuliko diren ikastetxetara, eta datu hau garrantzitsua da. Dena den, egokia ikusten dugu gradualki izatea, eta itzultzen diren lehenak jokoan zerbait dagoen ikasturtekoak izatea. Hau da DBH lau eta batxilergoko 2. maila. Beti ere, segurtasun arauak bermatuta egonda, horretarako espazio egokitzapenak eginda, eta behar izan ez gero, ordutegi egokitzapenak ere eginda.